Mikel egunin naiz, Zu baina zara Mikel artistikoki Mikel bikarekin eta Hori ere da. gabe. Elektronika edo EDM, elektronika pop, badago mezkla bat. Esan nahi dudana da, iritsi dela momentua maskara kentzeko, eta benetako daukagun pertsona izatea. Hau atera da, egun batean, udaberriko arratsalde batean, ni ez aldiekin egoten nintzen zelaian, eta eguzkizpien barruan negoen, eta jarri nintzen paper batekin, eta batean kontrolatu nintzen gaueko 10 zirela. Idatzi nituen 4 folio. Oso barrutik idazten duzu? Bai, barrutik, Oso intensoa zara, Mikel? Bai, oso. Eta bukatzen dudan abestia, entzuten duenean, negarrez hasten naiz. Niretzat zaldiak badaukate zerbait oso espeziala eta maitasun ematen didate. Beraiekin egoten naizenean, Mikel aldatzen da, usten du mugikorra, bizitzaz hasten da, eta, berdin zait euria, elurra edo 36 gradu egitea. Euskagu oioak, ardiak, txakurrak, katuak, untxiak, eta, zaldiak. Zubirin, dana zubirin.